La implantación, imposición del tren de alta velocidad lo que va a hacer es cargarse todas las estaciones que hay entre Pamplona y Madrid, prácticamente, y entre Pamplona y Vitoria. Eso va a significar que, salvo alguna excepción como pueda ser el caso de Tudela, que pueda haber alguna parada comercial, el resto de estaciones van a desaparecer como uso ferroviario. Y sobre todo las más perjudicadas actualmente, aparte de estaciones más pequeñas, van a ser Tafalla, Alsasua y Castejón. Trena hori, beraiek esaten dutena, Iruñatik zuzenean Gasteizera geldituko da. Eta gu bailaran bizi garena, eta orain gaur egun dagon trena badu rekorrido propioak bi alternatiba junda etorri egiteko, eta hortik ere beste tren mota batzuk joateko, geltokiak denak, bertan behera gelditzen dira. Hainbat herritako geltokiak galtzen badira, galduko da Iruñak herrigune horiekin edukiko dituen lotura, bakarrik urrutiko helburuekin. Pasatzen da trenbidea Zuastitik, baina ez da gelditzen. Hango geltokia dago, osea, Adifentzat, dago, baina ez da erabiltzen, vamos. Tafalla y la zona media nos dejan aislada del resto de Navarra. Actualmente está cohesionado el territorio navarro, pues rompen esa cohesión territorial y nos aíslan. Iruña herriari dagokionez, bereziki ikusten dugu kaltegarria Etxabakoitzeko, geltokia eta urbanizazio plana. Eztabaidagarria izan daitekela, Iruñak geltokia non eduki, zein izan daitekeen kokapen egokiena edo, baina une honetan Etxabakoitzen jartzea uste dugu ezinbestean loturik dagoela abiadura handiko trenarekin. Estimados ciudadanos, ciudadanas, me veo en la satisfactoria obligación de anunciaros que esta estación va a ser cerrada próximamente. ¡Fuera! Podríamos decir que incluso es cutre para los tiempos modernos, pero me alegra anunciaros de que se va a construir próximamente. Estamos hablando de recuperar el ferrocarril como servicio público. Estamos hablando de desprivatizar las líneas y los productos comerciales que se han hecho con el tren, sobre todo con alta velocidad, de volver a recuperar que sean trabajadores públicos y trabajadoras públicas los que lleven el ferrocarril, de volver a crear empleo con la construcción de ferrocarriles modernos pero adaptados a una orografía que no necesita velocidades de más de 200 kilómetros por hora. Kentzen badigute ordutegia, geltokiak, autobusa gutxi jartzen dizkigute, horrek esan nahi du gero eta gehiago behartzen gaituztela gure kotxe propioak erabiltzea, eta justu, gauden, momentuan, gure politika justu kontrakoak izan beharko lirateke, eta ekintzak ere. Pues hemendik aurrera, nahi dugu Zuastiko geltokia irekitzea, ze Zuastiko jendea erabiliko zuen. Jasangarria ez den eredu baten barruko tren eredu bat dela, eta horregatik gaudela aurka, ez? Azkenean herrikoak hau behar dugu, eta ia garbi esan beharko diogu politikoei eta berdin zait ze partidu politikotaz ari naizen hizketan, esan beharko dugu herriak hau nahi du. Hau behar dugu eta hau exijituko dugu. Y vamos a intentar conseguir que la inversión que necesitamos se realice dentro del actual trazado ferroviario y mantengamos los servicios de la estación del tren de Tafalla como hasta ahora. El pragmatismo en estos momentos pasa por ser realistas y el realismo pasa realmente por defender lo que tenemos, mejorarlo y sobre todo convencer y convencernos de que el futuro no pasa por la alta velocidad.